Zarautzen proiektzio turistikoa, funtseskoa iruditzen zait turismoaren kudeaketa egun Zarautzen, boom hori badagolako, baina Zarautzen booma ikusten dunak gonbidatuko nuke Donostira joatea, edo beste leku batera joatea, eta ikusiko du benetan ze tamainatakoa den Zarauzko boom hau. Zarautzen barnek produktu gordina 70 piko baino gehiago zerbitzutatik sortzen da. Zerbitzutatik eta turismoaren inguruan suertatzen da ostalaritza, zerbitzuak, etxe bizitzan kudeaketa, guzti hortan, ezta? Nik alde ona ikusi nahi diot horri. Ez pagera pasatzen noski eta ez bazaigo eskutatik joaten. Zarautz beti izan da herri turistikoa, eta potentziala badauka. Landu behar ditugu, bai industria, bai industria jarduerak sustatzea, errota berri hor dago, zabaltzen joan behar da, ez dut esan nahi zerbitzutatik bizi beharko dugunik, baina egun daukaguna hori da. Zerbitzutatik bizi gera, ez turismotik, zerbitzutatik bizi gera. Orduan, egun diru sarrera nagusienetakoa den turismo horri, beti egin dugun bezala, nire ustez ateak ireki behar dizkiogu, eta kontuan izan behar dugu, turismotik bizi garenez udaldian, ondo hartu behar dugula jarduera hori ere, jarrera ona izan behar dugula. Nik ez dut ikusten hor, gertatzen badira, gertaera puntual batzuk, desegokiak diranak edo gertatzen dira baita asteburutan, aste santuan, eta ez dakar zer ikusirik turismoarekin. Da, Zarautzen martxa dagoelako eta jende hurbiltzen delako, eta goizeko ordu txikitan ikusten degulako batzuei egoera eskutatik joan egiten zaiela. Eta hor badago ertzaintza eta udaltzaingoa, eta egon behar dugu kezka hori izan behar dugu, ezta? Baina hori da orden publikoko gaiak, nik ez ditut lotzen turismoari edo jarduera jakin bati. Nik alde hona ikusi nahi diot turismoari gaur egun Zarautzen. Ikusiko behar gauza eskuetatik joaten dela, masifikazio izugarria dela, baina nik ez dut ikusten horrelakorik. Etortzen dira kanpotarrak, bisitariak, eta beti bezala onartuak dira. Bai Zarauzko turismo bulegoan, bai gure jatetxetan, bai gure hondartzan eta bai gure kaletan. Eta nik horrela ikusten dut oraingoz egoera. Balorazioa oso positiboa. Zeren azkenean egonkortasuna ematen dio gobernuari, PSrekin sinatu genuen akordioak. Akordio programatikoa da, hori argi esan behar da, PSek bere ideiak dauzka, ideia politikoak, Eusko Alderdi Jeltzaleak bere ideia politikoak dira, hainbat gaietan ezberdin pentsatzen dugu, eta oso ezberdin gainera, baina akordio batetara iritsi ginen programaren inguruan. Zer nahi genuen egin Zarautzen 4 urte hauetan, zehaztu genuen aurrena akordio batetan, programa akordio batetan, eta ondoren agintaldiko planean. Ja garatu genuen, eta hori gauzatzen ari gera. Gloriak eta Patxik bere ardura dauzkate, baina agintaldi plana berdina daukate, guk daukagun berdina. Bakoitza bere arloan ari da saiatzen, eguneroko lanean, proiektu horiek aurrera ateratzen. Astero dauzkagu koordinazio bilerak astelenetan, zuzendaritza taldea biltzen da, eta horra datosten ditugu asteko plangintzak eta etorkizuneko plangintza guztiak. Orduan, koordinazio eguneratua daukagu, eta bakoitza bere bidetik programa betetze aldera harreman naturala dauzkagu beste alderdi politikoekin dauzkagun berdin-berdinak. Ikamikak suertatzen dira, baina hori jarrera baten ondorio izaten da, ezta? Ikamikak izan ziren hasiera-hasieratik itsasmendiko aparkalekuarekin, hasiera-hasieran, handago eginda. Ze arazo dago? Itsasmendiko aparkalekuak ze arazo sortu ditu. Nun daude oposizioaren kritikak? Itsasmendiko aparkalekuaren inguruan. Zertan geratu da ikamika guzti hura. Ze esan nahi dut honekin, perspektibaz ikusi berria ala gaiak. Eta oposizioak zilegi du proiektu batzuk
babestea edo aurka egitea. Eta erabat oposizioko bitaldeak gobernuak sustatutako zerbaiten aurka egotea, esaiazue noiz eta nun gertatu dan. Lehen aipatu ditugu batzuk, baina dira, kanpoko beste promotore batzuk sustatutako proiektu batzuen inguruan. Zarauzko udalak sustatutako ze proiektu izan du oposizio osoaren aurkako jarrera. Aldapetaren kontra batzuk agertu dira eta besteak babestu dute. Itsasmendiko aparkaleku hori, zer esana eman zuen. Denek erabiltzen dute gaur itsasmendin, eta inongo arazorik ez dago. Orduan, ikamika ikusten dut egunerokotasunean jarrera naturala, normala dela, harremanetan ez dago horrelako ikamikarik. Bozeramale batzordea batzartzen geranean lantzen ditugu plenoko gaiak eta aztertzen ditugu gaiak eta onartzen dira mozioak eta batzuk ez, eta besteak baita aurkezten dira mozio guztiak, ez dago inongo inposaketarik, mozketarik, hemen libre esaten du nahi duena, eta hortik aurrera, gero, gehiengoen jokua, demokrazian aurrera egiteko balio duen sistema horrek, funtzionatzen du, eta gehiengoz ateratzen dira gauzak udaletxe honetan. Kezka badaukat, eta da, ametsak kontatzen badizkizut ez ote diran gauzatu. Ametsak badauzkat, eta esango dizut agintaldia ez dela proiektu batekin bukatuko, baizik eta proiektu zaparrada batekin. Bai, bizitza aldatu zait, batez ere, edozein zarauztar izatetik, alkate izatera pasatzerakoan, publikotasun izaera hartzen duzu, eta pribatutasuna galdu egiten da. Bere alde txarrena hori izan daiteke, ez da? Familiarekin zoazenean kaletik, norbaitek bere asmo honenarekin etortzea, eta izu arazo badaukat eta kontatu behar dizut, eta ni saiatzen naiz kaletik noanean edo nor hartzen, entzuten, eta guztia, baina familiarekin zoazenean, horrek ja famili bizitzan erakiten du zure denbora libre gutxi horretan, eta holako kasuak gertatu dira, baina anekdotatzat joko genituzke. Buruko mina, zerbeza feriko inaugurazioaren afariaren biharamunak. Poza hundiena, nik poza hundien hartzen dut, poz txiki asko batuta. Eta poz txiki askoiek izaten dira, edozein herritar etortzen zaizunean kaletik eta esatizunean aizu. Egin dezute, baina egin dezute ez parkea estaltzea, ez biribilgune egitea, ez Santa Clarako azpibidea, ez, banko zarra hauek berritu dituzue. Etxe aurreko espaloia konpondu dezute. Beharrean zegoen ere anaiari lagundu diozue. Hori egin ondoren herritarrak etorri eta eskertzea, edozein zinegotziri poza ematen dio. Bai udalek agintarean dagonari eta bai oposizioan dagonari. Eta benetan betetzen gaituna eta egunero lanera ilusioz etortzeko indarra ematen diguna, poz txiki horiek izaten dira. Ez detola sorpresa handirik hartu. Ez detola ezer berezirik izateko. Agian, azpimarratu nahiko nuke, lanean ari garenok, bultzada hori eman nahi diogu herriari, nahi ditugu proiektua martxan jarri, hau bestea, guzti hau ezinezkoa litzateke udal teknikarien jarduna gabe. Azkenean, esaten da, aurrekontuak onartu ez onartu, dirua eukita ez dira gauzak egiten.
gero diru hori kudeatu egin behar da egunerokotasunean. Eta ez bagenitu Zarauzko udalean dauzkagun profesionalak izango, ezen izango genituzke proiektu hauek aurrera atera. Eta nik uste dut, ez da sorpresa. Nire lanean ezagutzen nuelako Zarauzko udalaren jarduera, kanpotik lan egiten nuelako Zarauzko udalarekin. Baina egunerokotasunean konturatzen zera zenolako profesionalak diran, zenolako leialtasun dioten udalari, eta beraien jardunean zenolako ilusioz egiten duten gehienek lan.